Botak, eskularruak eta trineoak gaur Aralarrera joan direnentzat horiek izan dira ezinbestekoenak. Aralargo zelaiak familian gozatzeko klasiko dira, atzo elurretan hasi zenetik askok buruan zuten gaurko plana. Ia dena planeatuta genekan, kuadriakin da dena, eta harzina puntatzen zen, da beira. Eguraldia nahiko ona ematen zuen, eta orduan garajera jetxi, traste guztiak hartu, eta gaur goizean nuntza abiatu. Izan ere, denboraldiko lehenengo elurte handia izan da eta denek aurrek zein helduek gogoz hartu dute. Etorri garenean kotxetik ikusi ditugu mendiak elurrekin eta emozionatu asko. Familian ondo pasatzen zuta hori, divertigarria da. Ikusi dugu jendea trineoekin, hasike bihar etorriko gara trineoekin. Baina gaur paseatzera. Bai, urte guztia saioteia, elurra iteko, ez da bai? Elurretan gehien gozatzen dutenak beraiek baitira aurrak. Pala bat botatzeko elurretan, elurretako panpinak egitea. Trineoakin eta bola botatzea. Eta elurretan ongi busti ondoren, onena bazkari goxoa egitea. Primero la nieve y luego a comer a mesa puesta, estupendo. Eta gero, seguraski, salda bero bat, eta etxera.